Arratsaldean? Yep. Bizi algara? Ala nahi ere. Joño. Baina ze ikusten duten nire begiek? Hau du, nahu, mokadu goxopila? Badakik gaur gauean antzerkia zagok eta jendea espero diagu. Bai, ikusi dinat iragarpen kartela antzokiko atean. Ta jarri ditzatela antzeslan gehiago ala jaina. Ondoko tabernako bezerok antzeslanak ikustera ez gehitun joango, baina eskertuko dinaguta. Da bixe. Ara? Hasi duk jendea etortzen? Buruan zapia zeraman. Hau komun bila dabiliko duen. Aktore izango dut deskuidatzen naiz. Buruan zapia daraman hau aktorea, segula nian pentsatuko. Epa, Kaixo? botila bat ur mesedez. Eta pintxo goxoietan haragirik bai? Ba ez da ezertxo ere. Gaur pintxo vegetarianoak aurkituko dituzu. Ondo da? Orduan... Hauxe, itxura ederra du. Bera, oberena. Onjoz betereko kiribil kurruskatuak kuia kremarekin. Ene ba? Itxura ez ezik izen ere berezia du. Eta beste hau zer da? Porru entxalada guakamolearekin. Ba, jarri hori ere. Bilduko zenizkidak eramateko mesedez. Bai noski, jakina. Lanera orduan, Bai, orain dena prestatu eta entxegua daukagu. Baina emanaldi hasi aurretik zerbait jan nahi dut. Ezer jangabe larri, badakizu. poltsa batean jarriko dizizut errezagora manditzazun. Behon dizula. Eskertuko nizuke eskuzapiren bat sartuko bazenit. Bai noski. Aktorea, orduan, Bai, pentsatu dut. Ba, ondo joan dadila dena eta zorte onda izula. Bueno, kaka asko edo alakoren bat ez alduzu esaten zuen munduan zorte ona opatzeko. bai, alaxe da. Ba, mila esker. Tira, banoa berandutzen ari naiz eta. Beste bat arte eta eskerrik asko. Ez da eze asko. Ikusten, ze esan diat? Ikarrazoi. Sartu den beste beltzaran hori, noa zatorren jantzkera horrekin. Hori nuri doktorezia, astegun buruzurian. Itxura guztien arabera lan elkarrezetara zetorrek. Sukaldari bat behar diat eta. Nola? Xo. Arratsaldeon. Baita zeuri ere. Hemen alda lan elkarrezketa? Bai, hemen bertan neuk egin behar dizuteta. Ikerne, beti erne, zu zerbitzatzeko. Nire izena Bake da. Urte askotarako, bake? Atxekin dutzu ezagutu izana. Baita neuk ere?